Bestetik, besteak ere hor daude, mundua asmatu dutenak, komeni zaien guztietan diskursoa aldatzen dute, boterea lortzearren jendearen ilusioarekin jolasten dute, eta ondo dakite, beren aginduak ez dituztela inoiz beteko. Hemen, esaten dute, erabakitzeko eskubidea defendatzen dutela, baina Espainian patriotak dira. Esate baterako, asteartean, Pablo Iglesias ibili zen hemendik Gasteiztik, baina hemen ez zuen esan ez viva la Guardia Civil, ez viva el Ejército, ezta viva la Policía. Badakizuen hon esan zuen hori Malagan esan zuen. Hemen zer egin zuen musuak ikurrinari. Ia zenbat tardatzen duen piperpotoa musukatzen, ziurazki bihar egingo du. Ba ez. Ez bata eta ez bestea. Gu ezberdina gara. Gu etxe bakarra hauze delako. Guk ez daukagu besterik. Euskadi da gure etxea. Gure lan politikoaren helburua euskal emakume eta gizonak dira. Zuek denok zarete. Kezkatzen gaituena Euskadi da. Euskadi lehenik dio. Gure leloa. Gu bestelakoa gara. Gure eredua eraiketzea da. Adostea. Herriari eustea. Denon erakundei eustea. Denontzako aurrerapena bermatzeko, eta argi izan hori lortzen ari garela.